ongi. Ongi etornike. Bueno, eseri lasai. Bueno, zer moduz atzo? Atzoko estreinaldia izan zen, nola ikusi zenuen, non ikusi zenuen, edo ze egoeratan? Bueno, nun osorik ikusi, lanean nengoen eta iritsi nintzen etzera apur bat berandu, baina, bueno, apurtxo bat ikusteko gera auki nuen. Eta oso ondo, gaur goizan esan digute audientzia datuak, bueno, onak izan diela, beraz, estreinaldiaren ostean, aber, ze moduz doan aurrerantzean programa. Eta izan duzute gaur aukera lagunekin, edo lehiakideekin, edo lankideekin pixka bat atzoko komentatzeko? Bai, bueno, nik uste hori beti egiten dugula, ez? Programaren osteko egun horretan komentatzen ditugu, nondik norakoak. Eta bai, izan ere atzo, lagun batzuk elkartu ginen etxean ikusteko, lehenengo programa hau, eta momentuz mundu guztia, bueno, pozik dau, bai, zer esan dizute? Alde batetik, bakizu, ama, ze guapo irten zaen, ezakit zer, ze esango dute. Eri beti ondo. Baina, ez, laguneko bai, niretzat pertsonalki erronka bat zela, aurkezle moduan aritzea, lehen aldiz, telebistan, eta, bueno, gutxienez feedback ona jaso dut, beraz, ni bai, posi nau. Oso, ongi. Eta kritikari jaso duzue? Nik zuzenean ez, sartu nintzen atzo Twitterren apurtxo bat eta irakurri ditut ja gauza batzuk. Bai, bueno, betikoa, baina, bueno, kritika horietatik bebai ikasi behar dugu, beraz, horregaitik sartu nintzen irakurtzera bebai eta feedback txar hori bebai jasotzeko. Eta aurkezle lanetan, esan duzu zure lehenbiziko esperientzia, ez da? Nola ikusi zenuen zure burua Barbararen ondoan aurkezle bezala? Hasiera batean apur bat beldurtutan joan. Egon naiz aurkezle moduan ekitaldi ezberdinetan, baina ekitaldi txikietan. Orduan, lehen aldia zan, gidoi luze batekin lan egiten, zuzeneko, bueno, ez da zuzenekoa, badakizue, baina zuzenekoetan sortzen diren arazo hoiei aurre egin behar izateak bebai, kezkatzen ninduen apurtxo bat. Baina ondo, gustora, nahiko erraz irtetzen zaite, kamera aurrean hitz egiteak, batzutan, apur bat urduri jartzen naiz, baina, ondo, posi. Iker, ikusiko zaitugu? Bai, atzoko irudia jarriko dugu? Bai. Hementxe, estanda saioa eta Ikerri, ja? Iker, estanda bizitzeko prest? Oso prest, bai, Euskal Telebistak antolaturiko musika lehiaketan dien, eta gainera zure aldamenean, Barbara. Eskerrik asko, Iker, asko maite zaitut. Enara Regi. Itxaso Alberdi, Miriam Lujua, June Nabaskuez eta Naia Rikoi. Ongi etorri izan dara. Bueno, June, zu izan zara, sare sozialen bitartez, aukeratu izan den 13. lehiakidea. Zer mogu zaude? Oso pozinago, abeste hau pasabat da eta nik uste pila gogo ditugula. Ziur baietz. Bueno, sare sozialak aipatu ditugula, gogoratu hortxe dituzuela, eduki ezberdinez gozatzeko, komentatzeko, eta bar. Alboan, Jonkas, zuk abestu behar zenun Jo Sortelekin urrengo abestia, ez da? Eta orain, erronka berria daukazu horretik, zer musik ikusten duzu zure burua, Jon? Bueno, nire burua ondo, baina oraindik ez dakit, ez dut gelditu naz beste fasean, ez? Ziur nago oso ondo ikusi. Orain ikusi duzu zure burua, baina gurekin hemen platotik, nola ikusi duzu zure burua? Beti apur bat arraro egiten zait, nire burua ikusteak, baina, bueno, gustora, kriston beroa pasan nun. Bai, jantzi horrekin. Makillazeko jendea egun zan... Xabik ere badaki hori zen. Izaten dira anekdotak, bai. Izaten dira. Baina, bueno. Baina aurrera, beti aurrera. Barbara aipatu duzu, Barbararekin batera, zer muz ezkondu zarete? Ondo, ez nun ezagutzen. Egia da lehenengo, hori ez, topaketa auki genula lehenengo gala horretan, eta gustora lan egiteko giro polita dago, bai, Barbara eta gure artean, eta bai epaimaikidekin, eta nahiko ongi. Egia da, gero, ez dugula inbeste denbora pasatzen elkarrekin, bakoitza dagoelako bere gelatxoan, gidoia errepasatzen, eta bakizu, aurreko momentu horietan, egoten gara normalean, banaka. Konzentratuta. Bai, baina oso giro eta lantalde polita daukagu, beraz, gustora. Eta lehiakideekin, ze lehiakideak urduri hongo dira lehiakideak pentsatzen dugu. Zu horien ondo-ondoan zaude askotan, ez? Bai, lehiaketa bat da, telebista da. Orduan, haiek gazteak dira. Beraz, bai, nahiko urduri egoten dira, baina badakite gestionatzen nahiko ondo. Nik ikusi dudana behintzat bakestaitzean nagoela haiekin, normalean, badaukate kriston gaitasuna, bromak egiteko, irten baino lehen, eta apur bat tentsioa soltatzeko, eta bueno. Baina lehiakorrak dira, haien artean? Bai, baina, esango nizuke, karo, momentuz programa bakar bat ikusi dugu. Eta bi kanporatu. Bai, bi kanporatu. Ikusi zenuten igual, irabazleak, alabakoitzeko irabazleak,
nominatuetako bat salbatu behar duela. Eta hor geunden itxoiten, bueno, pentsatzen, zein dute? Jolastuko dute apur bat estrategiarekin, edo laguntasuna jarriko dute aurretik, eta momentu zenboten du laguntasun horrek... Lehenbiziko saioa izan da, Bai, bueno, egia da, ikusi beharko gu, ber. Bai, eta maila polita dago, lehiakideen artean, abeslari onak ikusten dituzu hortartean? Bai, esango nuke, lehenengo gala honetan, momentuz ikusi ditugula... Loratzen baino, oaindikan, bueno... Zakit nola esan. Horrein ikuskala lotxatuta. Hori da. Baina, bueno, gala gehiago grabatu ditugu eta egia da maila benetan ikusiko dugula, taldek aritu dira, gehien bat, orain arte, baina banak aritzen direnean egia da hor benetan ikusiko dela, haien maila zein dan. Eta atzo ikusi zen urrezko mikrofonoa Miriamek irabazi zuela, ikusi zagun irudi batzuk. Ez dugu zalantzarik izan irabazlearekin, ez dugu zalantzarik izan. Irabazleak ez du bakarrik ondo abestu baizik eta istorio bat oso ondo kontatu digu. Miriam, zorionak. Gaueko urrezko mikrofonoa, zorionak. Eskerrik asko. Pozik zaude, pentsatzen du? Oso. Bueno, oso pozik. Eta etzen abesti makala, Ez. Egitan abestia zaila zen. Bueno, Miriamek badauka esperientzia apur bat. Beste talent batzuetan egonda ETB-en, eta egia da, bueno, nabaritzen zaiola giroa kontrolatzen duela. Badakiela non dagoen eta zelan aritu. Bai, eta Leirek esan duena, ez da ondo abestea bakarrik, istorio bat kontatu digu, ondo kontatu digu hori esan du epaileak. Bai, egia da, gainera, programaren promoa egiten dugunean, ez, Euskal Herriko ahotsik onena bilatzen da bilela, esaten dugula, baina egia da, nik uste dut behintzat programak bilatzen duena dela artista kompleto bat. Azkenean, sari 15.000 euro dira, eta ondo abestarekin ez da nahikoa izango dinoten plan, komentatu duzuena, ez? Estenatokian oholtzan nola egon behar dien, batzuk igual badakite, beste batzuk ez hainbeste. Agian batzuek oso ondo kantatzen dute, baina gero dantzan edo presentzian, igual apur bat, igual landu beharko dute aurrerantzean, baina, bueno. Bueno, aurkezleak bai, lehiakideak bai, eta epaileak zer? Zorrotz ikusi dituzu? Bai. Uste nuen... Hala irutu zain niri ere, Bai. Izan ere uste nuen, Beñat Rodrigok, igual, bueno, ez, bera normalean eskaintzen duen irudiarekin apur bat gogorrena izango zela, baina... Beltzen ala izan? Klara, ibili da... Zorrotz. Nahiko zorrotz. Baina oso ongi, nik uste dute hirurak esperientzia handia dutela, bakoitza bere esparruan, musika mundua, baina bakoitza bere mobidan, eta oso aberasgarriak izan aldiela botatzen dituzten gomendioak edo balorazioak. Baize hor, azken finean 3 epaile daude, ez da, eta bakoitzak ere bere lekua egin beharko du. Horrenik lehenbiziko saioa ikusi dugu, baina denborarekin hartuko du bakoitzak bere lekua behar bada. Bai, igual Klara da zorrotzena nolabait, Leire da empatikoena, eta aldi berean, igual esperientzia handiena daukana, ez? Eta Beñat, hurbilena, igual, adinagatik bebai, pues... Bueno, martxan da estanda saioa, lehiaketa, datorren igandean beste, oraindik 7 bat egun falta dira, baina beste saio bat ikusiko dugu. Zerbait aurreratu daiteke? Ez dakit zer aurreratu alden edo ez. Esan gutu gauza bat bakarrik. Hamarkadakagoaz, urrengo hamarkada nik uste dut asko gozatuko dugula programan. Ez dut esango zein dan, baina asko gozatuko gu kantuen gaitik dinot. Igual bebai gazteentzat, ezagunagoak izango dira kantuak. Beraz urbilera etorriko gara. Bai. Ni 80ko hamarkada espero nuen, baina uste dut ez... Helduko da bebai, 80koa. Helduko da. Bai. Ea berzure hamarkada noiz dator.